etorri Donostiako EASO Politeknikoko erdi mailako natura inguruneko eta aisialdiko gidaritza ziklora. Ziklo honetan, natura ingurunetan taldeekin egindako kirol jarduerak gidatzeko trebatuko zara eta honako lanbide hauetan aritzeko aukera eskainiko dizu. Mendiko ibilaldietan gidari izateko oinez zein bizikletaz. Zaldi ibilbideak egiteko, baita ur inguruneetako ontzietarako ere. Abentura instalaziotan begirale izan zaitezke edota soroslea ur eremu naturaletan. Zikloan ikasten diren edukiak praktikoak dira, baina badute osagai teorikoak ere. Ondoren egiten diren jarduera batzuk arriskutsuak direnez, garrantzitsua da eduki teoriko horiek asimilatzea jarduera hasi aurretik. Ziklo hau aukeratzerako orduan, kontuan izan zaldi gainean ibili behar izaten dela, igerik eta maila egokia behar dela, eta mendiko jardueretarako bertigorik ez izatea. Irakasleak adituak dira, eta urte asko daramatzate zikloa gidatzen. Zentroan, instalazio aproposak ditugu, eta ikastetxez kanpo ere baliabide egokiak. Jaizubiako ipika, Anoetako kirol instalakuntzak, itsaso eremuak Donostian eta Hondarribian. Zikloa amaitzean, lanean hasi edo familia bereko goi mailako ziklo bat ikasteko aukera izango duzu. EASO Politeknikoan goi mailako 2 ziklo eskaintzen ditugu. Gizarte eta kirol animazioa eta irakaskuntza edo egokitzapen fisikoa. Natura ingurunetan gustura sentitzen bazara, taldeak gidatzeko gaitasuna baduzu, eta arduratsua eta autonomoa bazara, hauxe da zuretzako ziklo aproposa.